Kaixo guztioi, Bergarako Lanbroa Kultur Elkarteko Ander Errasti eta Andoni Larrañaga gara, eta etorri gara pixkat gure lehen podcast hau grabatzera, gure elkartearen goraberak gero jarduerak kontatzera eta dator aste, bueno, martxoan, 2005ko martxo honetan antolatu ditugun hitzaldi sorta bat aurkeztera. Orduan, orain arte zer egin dugu? Orain arte, 23an jaio ginen, esate baterako, 23 bukaeran, lehendik ezagutzen ginen, lagun taldetxo bat geunden, ez dakit, dozena bat lagun edo esatearren, eta zeukagun gogoa kultur elkarte bat sortzeko, eta baina ikusten genuen, erretzeko arriskua zeukagula, eta horregatik nahi genuen gutxienez 20 bat lagun izatea, pausua emoteko eta gauzak egiten hasteko. Bestela, igual, pausu motza izango zen. Ikusitxa Anderrek esperientzia zeukala Elgoibarko hitzaldi batzutan, eta berak kontatuko ditu ze esperientzia zan hori, Ander? Bai, kultur elkarte bat sortzerakoan, zein izango da, kultur elkarte horren egitasmoa, ez da erreza. Eta Andonikin eztabaidan ikusi gendun, Bergaran ez zala jorratzen beste herri batzutan ikusten gendun ikuspegi bat. Zala, ziklo historikoak, Euskal Herriko ziklo historikoak antolatzea. Hau da, Euskal Herriko, epe edo periodo bat hartzea eta bertan gertatu zanei buruz ekarlia referentziako itzal hizlariak eta beraiekin batera, herrian reflexio bat egitea. Hortarako, ikusi gendun formula hori ja beste herri batzutan Deba Bailaran, erabiltzen zala, Elgoibarren adibidez, Itziarren, eta animatu ginen horrekin aurrera joatea. Baina, berritasun bat, sartu gendun, ez da, Andoni? Afarixak. Bai, afarixak. 2023ko udan, Itziarren antolatu zian, pixkat, Elgoibarko, taldetxo honen laguntzarekin, hitzaldi afarixak, bertako, jatetxe ostatu batean, han errepide ondoan dagoena, ez dut gogoratzen izena. Berdin da. Kontua da, hango, berritasuna zala, hitzaldixa bertan egiten zan, eta, hitzaldi ostian, hizlariarekin batera eta gelditzen nahi zutenekin batera, afari bat egiten zala bertan. Eta oso giro, politxa egoten zan, zergatik, danok han, ara gelditzen gen, han gelditzen ginen danok zeukagun, hitz egiten jarraitzeko gogua, entzuten aurretik eta gero hitz egiten jarraitzeko gogua, eta, hainbat afaritara geldituta gero, pentsatu genuen, hau Bergarara eraman bihu. Bergaran saiatu behar holako bat egiten. Eta nola antolatu Bergaran? Esan genuen, Bergaran dakagun abantai bat da, elkarte gastronomikoak, herrian bertan daudela. Eta, hitz egiten elkarte gastronomikoko arduradun desberdinakin, prest agertu zien, afari horrek aurrera eramateko. Eta egia esan guretzat, ohore bat da, Bergaran antolatzea, alde batetik, hitzaldiak, Bergarako, udaletxean laguntzarekin, baina era batean, elkarte gastronomikoko, laguntzakin baita ere. Zikloan, adibidez, aurreneko zikloan, 3 hitzaldi antolatu gendun, baina hitzaldi bakoitzaren afaria elkarte gastronomiko desberdin baten izan zen. Bat, Pertxa elkartean izan zen, bestea Sagarpe elkartean, eta bestea Umoreona elkartean. Ikusita, elkarteaen laguntza, oso positibotzat, jo dugu, eta aurten antolatu behar dugun, zikloan be bai, formula berdina erabiliko. Gainera, igual, gure elkartearen, nahia bai izan da beste batzuekin elkarlanian lan egitea. Orduan, hasi gara poliki-poliki, soziedadiekin, kultur gastronomiko soziedadiekin, baina ez gara geldituko eta saiatuko gara jende gehiagoekin, eta badaukagu hor, aurtengo lan batzuk buruan, beste batzuekin elkarlanian egiteko, saiatuko gara bide hori ere jarraitzen. Eta zein ginen joan zan urtean? Ba, joan zan urtean esaten gendun, ze ziklo historiko izan liteke erakargarria Bergara baten. Aurretik beste pare bat egin genituen maiatzean. Bai, eta esan genuen, hori alde batetik ziklo bat, baina herrian hasteko, zerekin ero ze hitzaldikin hasi ginteke. Eta horretarako herrian ero herri ingurunian, bertan zegoen eztabaida bat, nahi gendun, hitzaldi horretara ekartzea, ez? Ba, Elosuko gaztelu nafarra deitu zen hitzaldi baten. Eta bertan, orduan ere, egia ala mitoa ipini genion, izenburua, eta bueno, hortik doia, aurtengoa ere. Bai, bertan, azkenean, herrian, ba, ustea zen, gaztelu bat, ia benetan gaztelua zen, ba, eztabaidatu zen, eta gero be bai, ia, ba, Nafar erreinuko gaztelua zen, ero ez. Eta, bueno, beti gure enfokea, hitzaldi guztietan saiatzen gera ahalik eta historiografikoena izaten. Hau da, gure, ikuspegia da, saiatzen gera, ideologiak ahalik eta alde batera uzten eta mahaian ipintzen ahalik eta datu eta rigore, handixena. Zergatikan, gero bakoitzak bertatik atara deixan, ba, berak, uzten daban, ba, iritziak eta konklusioak. Bai, hori, hitzaldi askotan entzun dugu, eta guk ere aipatzen dugu gure hitzaldietan, historiak ez duela iragana epaitzen. Historia zientzia bada, eta zientzia horrek ikasten du, zer gertatu zen iraganean, zergatik, ze baldintzatan, ze ondorio izan zituen, nortzuk egin zuten zer, eta hori zientzia bada, ez da, kontakizun bat, ez da ipuin bat, ez da relato bat. Historia, nolabait, zorroztasun minimo bat izan behar du, kontatzen denak, bueno, beste edozeinek ere, iturri berberak irakurtzen baditu ero desberdinak, ondorio beretara heldu behar dara, zergatik horregatik da historia zientzia. Bai, bai, gure asmoa da rigore eta historiografia gehien erabiltzea, horregatikan, saiatzen gera punta-puntako hizlariak ekartzen, baina gero beste enfoke bat ere bai saiatzen gera, iraganean, gertatu zena ez, epaitzea gaurko baloreekin. Be bai, hori uzten dugu, ba, erru bat dala. Lehenengo hitzaldi hori eman da, maiatzean, bigarrena izan zen, egin berri ziren, ospatu berri ziren Katalunian hauteskundeak, emaitza izan zen, oso, korapilatsua, Tetris bat gelditu zen esate baterako, oso nekeza zan, handik presidente bat, irtetzea, eta, orduan ez zegoen jakitzerik ze kombinazioen bitartez irtengo zan. Eta aurkitu genuen gertuan, Arrasaten, jatorriz katalana zen, Josu Tornai, oso jantzita bertako, egoera politiko eta kulturalaz, eta berak eman zuen hitzaldia, izenburua izan zen, hauteskundea Katalunian, eta orain zer, holako izenburu bat ipini genion, eta etorri zan, eman zuen hitzaldixa, ikusi zituen, aztertu zituen gobernua osatzeko zeuden, bueno, variante guztiak, eta zuzen banago uste dut, asmatu zuela. Eta berak, egindako, bueno, aurreikusi hori, orduan inork ez zekien, zergatik uda ostian, 4 hilabete berandu, 5 hilabete berandu gauzatu zen, ba, asmatu zeban. Eta uda ostian aukeratu genuen ja, benetan, ziklo oso bat, gai konkretu bati buruz, da hemen daukagun poster hau, Lehen Karlistaldia, Bergaran amaiera eman zitzaion lehen Karlistaldia, eta honi buruz, ba, 3 hitzaldiko sorta bat antolatu genuen. Bai. Bertan, ziklo honetan, esan genuen, gerrate zibil krudel bat izan zen, eta holakotxe, gerrate bat heltzeko, zer gertatu zen leheno, eta horretarako, ba, Joseba Agirre Azkuenaga, katedraduna ekarri gendun, eta berak, ba, argitu zuen zer gertatu zen ba, Euskal Herrian, ba, 30 urte leno, frantses inbasioekin, baita be bai, beste goazen esatera, gertaera historiko batzuk, nun nolabait, ba, bultzatu zeben azkenean, ba, holakotxe konflikto eta gerrate krudel batera heltzeko. Bigarrena, Juantxo Madariagak eman zuen, Juantxo Madariaga Orbea, hainbat lekutan bizi izandakoa, Oñatin ere bai tartean, Bergarako UNEDeko zuzendari izendakoa, Bergara ezagutzen zabana, eta ikerketa batzuk bukatu berri zeuzkan justo garai horietako euskararen erabilera eta egoerari buruz. Eta horretxi buruz eman zuen hitzaldi bat. Egia da, hitzaldi guztietan, hizlari guztiek esaten digute, esan ziguten motz gelditzen zala, 7:00 hasi 8:00 bukatu, beraientzat motz gelditzen zala eta horregatik, ba, aurten 6:30, aurtengo hitzaldi guztiak 6:30, hastia pentsatuta daukagu. Eta ziklo horretako hirugarrena Mikel Alberdirekin izan zen. Mikel Alberdi, ba, Zumalakarregi Museoaren lehendakaria da, eta berarekin, ba, jorratu zena ze bake saiakera egon zen Bergarako, ba, bakea sinatu baino lehen. Eta egia esan, eman zituen, ba, saiakera, bake saiakera hauek ez die hain ezagunak, eta jendeantzat oso interesgarria izan zen ikustea, behin gerrate baten sartuta eta ikusita, gerratearen krudeltasuna, nola beti dagoen jendia gerrate hori nolabait bukatzeko. Baina bilatzen die edo saiatzen die formulak beti ez die izaten, adostuta, alde guztiengatikan. Eta hori egiten du, ba, saiakera batzuk, jauzi egin ziela epoka hartan. Neri hori asko, ba, adibidez, gogoratzen dira, ba, orain Rusia eta Ukrainian artean dagoen gatazka honetan. Danak nahi debe bukatzea, baina nola bukatu ez dago garbi inorentzat. Eta hitzaldi hauetaz gain beste jarduera txiki bat egin gendun, ekainean, artxibategien nazioarteko eguna zala eta Oñatiko probintziako protokolo notarien artxibategitik gonbidapen bat jaso genuen, bisita gidatu bat egin ahal izateko, ba, bertan artxibategian, baina esate baterako atzeko atetik sartuta, ikusita barruan nola egiten dan lan. Eta hitzaldietara etorritxako, herritarrekin eta elkarteko beste kide batzuekin, ba, dozena bat, 14 bat lagun joan ginen Oñatira, ikusi genuen atzalde baten, atzetik zela egiten duten lan, antzinako agiriak nola berriztatzen dituzten, ze aurkikuntza egin zituzten, nola batzutan kasualidadez eta beste batzuk, bueno, ba, bila junda, eta oso irteera polita izan zen. Eta ja, ba, gatoz, ba, aurtengo, 2025eko, lehenengo hitzaldi ziklora, oraingo hau honek izenburua du, mito eta historiaren arteko ur nahasietan, eta hiru hitzaldi izango dira, martxoak 21an lehena, 28an bigarrena, eta apirilak 4an hirugarrena. Beti ostiralean izango dira, ondoren nahi duenak afaltzara gelditu ahal izateko, hizlaria eta beste historiakin afizioa dugun guztiokin. Eta beti Irizar jauregian, Bergarako barrenkalean dagon Irizar jauregian. Zergatik? Titulua? Titulua, tituluak, honek beste berritasun txiki bat dauka, lehen, bueno, aipatu dugu nola Elgoibarko beste Ilunberri Akademia erabiltzen duen, bikote batekin, bo, bikote baten laguntzarekin egin ditugu hainbat gauza, eta orain hau, bi talde, elkarte bixon artean antolatu dugu, ez dakit diran ziklo bat ala bi. Zergatik, hiru hitzaldi izango dira Bergaran gai honekin, eta beste hiru Elgoibarren baita gai berarekin, uda ostian. Ez, bueno, maiatzetik aurrera. Bai, maiatzetik aurrera. Orduan, ba, Bergarako hitzaldixak, bueno, lehenengo agian azalduko dugu mitoa zer den. Zergatik agian ez du honen zentzua ondo ulertzen. Euskaltzaindiara joten bagara hiztegira, mito hitzak hiru esanahi dauzka, hiru esanahi desberdin. Lehenengoa da mito, alegiazko kontakizuna, antzinako jainko edo heroien egintzetan edo egiazko gertaeretan oinarritzen dena. Izadiaren indarren edo giza izaeren alderdien oihartzuna dakarrena. Bueno, hau ez dator pixkat guk eman nahi diogun zentzuarekin bat. Bigarrena bai, bigarren zentzua da errealitatean inongo oinarririk ez duen ustea edo ideia. Eta nik uste dut hauxe dala, gure helburuakin gehien bat lerrokatzen dana, mito eta historiaren arteko ur nahasietan, ez, hauxe da. Batzutan da, errealitatean inongo oinarririk ez duen ustea edo ideia. Eta goazen orain aurtengo bigarren hitzaldira. Izenburua, Ander? Bai, bigarrengoko hitzaldiko izenburua Euskal Kosmologia bakarra ote Juan Ignacio Arsuagakin izango da. O zuzenketa txiki bat egin biogu, Ander. Ez da kosmologia, kosmogonia da. Ostras, egia, nik esan duzun gainera. Bueno, Bai. Jarraitzen gu. Nor da Juan Ignacio Arsuaga Uranga? Bueno, 77 urteko tolosarra, enpresa zientziak ikasi arren, filologia, linguistika eta antropologia ikasketak ere egindakoa, eta azkenean euskal mitologiari buruzko doktoretza tesia egindako ikerlari badaukagu. Ta zer da kosmogonia? Zergatik izen honek, hortxe nahastera eraman gaitu, kosmologia, kosmogonia, bueno, kosmogonia da unibertsoa eta gizakion izatearen zergaitia ikertzen duen teoria zientifikoa. Eta bakarra ote galdetzen du bere hitzaldien izenburuan, Juan Ignaciok. Hemen berriro gaude, ez dugula gehiegi kontatu nahi, spoilerrik ez egiteko, baina, pixkat kontatu beharko dugu jendia zirikatzeko, eta ber interesa pizten diogun, eta ea datorren. Esan dezagun, agian 3000 urte daramazkigula, kultura ero hizkuntza indoeuropearrak inguratuta, hizkuntza mantendu dugu, baina, eta haien, sinismenak eta kultura, bereganatu genituen, ala ez galdetu dezakegu. Baita galdetu dezakegu, azkenengo 1000, 1500 urtetan, gaude, inguraturik, murgildurik esan dezakegu kasu honetan, kristautasun eta kultur grekolatinoetaz, eta honek izan du eraginik gure kulturan, gure ero heldu zaigun gure sinismenen, antzinako euskaldunen sinismenen, inguruan, ziur gaude euskal mitologia guztiz propioa daukagula. Horretxi buruz hitz egingo du, Juan Mari, Juan Ignacio barkatu Arzuagak. Neri beti irudikatu zait oso kasualitate handiegia, Maria Ama Birjina eta Mari Anbotoko damaren izenak hain berdintsuak izatea. Bisak izan da, bakoitza bere arloan, pertsonairik, demagun, esan dezagun, den pertsonairik garrantzitsuenak. Kasualitate gehiegi. Eta gero, hain pertsonai bitxi egon da, Greziako antzinako, mitoetan, Polifemo, Ziklope begi bakarra, eta ze, eta gu daukagu hemen Tartalo baita ere erraldoi begi bakarra dala. Hau kasualitatea da, ala hemen esan dugu nolabait, sinkretismo kultural bat, eta gaur egun usten dugun hori ez da baizik eta beste batzungandik hartutako, mitoak. Bai, eta nahiz eta beste batzuetatik hartu mitoak, ero teoriak, ero hipotesi horiek egon, nola liteke, greko-erromatarren, panteoietan eta kosmogonian, jainkoak izatea gizonezkoak, Jupiter, Zeus eta jainko guztiak, Marte, denek ziren gizonezkoak. Gehienak, gehienak. Gehienak. Eta ordea hemen jainko ero ama lur den jainkosa garrantzitsuena emakumea izatea. Eta bere alaba garrantzitsuenak eguzki eta ihatargia alabak izatea. Matriarkala izatea, berezitasun bat da, guzti hauek Juan Ignacio Arsuagari galdetu beharko diogu hitzaldi hortan. Eta gonbidatuta zaudete, bergaratar guztiok eta beste norbait apuntatzen bada, o animatzen bada, inguruko herrietatik, ba, zatozte, martxoaren 28an, ostirala, arratsaldeko 6:30etan, Barrenkalen dagon Irizar jauregira. Eta nahi duenak aurretik izena emonda, telefonoa gero emango dugu kartel baten bitartez, ba, izena eman eta afaltzera geldituko gara danok hizlariarekin. Juan Ignacio Arsuagarekin batera. Eskerrik asko.